Zarautzek ilusioa eta bultzada berria behar ditu. Lidergo eraginkorra behar du. Zarauztarrei irtenbideak emateko gai izango dena. Horretarako gizatalde aparta dugu. Abertzalea, konprometitua, gaztea, lan egiteko gogoa eta ilusioa duen gizataldea. Eta ezer baino lehen, legealdi hasieran, gestio plan bat aurkeztuko dugu. Gure lehentasunak fikatuko dituena. Bizi dugun krisi egoeran, zorroztasun ekonomikoaren aldeko apustu egingo dugu eta udaletxeko departamentuak murriztuz eta gastu korrentea ahalik eta txikiena izateko ahalegina eginez. Naiz eta zentzu askotan aurreztu beharko dugun, baditugu oinarrizkoak diren hainbat behar. Asko dira arrazoi ezberdina medio laguntza behar duten zarauztarrak. Gastu sozialari lehentasuna emango diogu eta baliabide publikoak kudeatuko ditugu oinarrizko behar horiek babestu ahal izateko. Zarautzen gaur egun, ia 1300 pertsona daude lanik gabe. Ezinbestekoa da hiritako enpresa parkea eta Arrotaberriko poligonoa bultzatzea. Beti ere, gainontzeko erakundeekin elkarlanean eta enpresak eta langileak lagunduko dituen programak babestuz. Legealdi honetan, diputazioarekin elkarlanean, urtetako zabortegia itxiko dugu. Hori da gure konpromisua. Birziklajearen aldeko apustu egiten dugu, bosgarren edukiontziaren aldeko apustua. Zarautz garbi eta jasangarri bat izan dezagun. Etxebizitza da herri honek duen beste arazo handi bat. Lehentasuna emango diegu Salberdin inguruan aurreikusita dauden 1100 etxebizitzei. Lanpardo kalean bestalde, babes ofizialeko 60 etxebizitza egin ahal izateko oinarriak finkatuko ditugu. EAJ-PNV-k diputazioak saihesbide bariante berria egitea lortu du. Eta orain, Nafarroa kalea berritu barra dukagu eta gainera garraio publikoa indartu. Gainera, Zarautz toki seguragoa izatea behar da, eta horretarako herritarren segurtasun batzordea eratuko dugu. Udaltzaingoaren presentzia indartuko dugu, bai herri erdigunean baita auzoetan ere, eta udaltzaingoaren egoitzaren toki aldaketa aztertuko dugu. Guretzat, herritarren partaidetza ezinbestekoa da. Auzokoen eta bizilagunen iritzia eta aportaziorik gabe ezinezkoa izango zaigu gauzak ongi egitea. Bestalde, udaletxean bizilagunek beti izango dute edonolako diru laguntzen tramitazioan lagunduko dien teknikari bat. Kultura eta kirol alorrei dagokienean, gaur egun ditugun azpiegiturak hobetu eta behin-behineko kultura ekipamentuak ezarri nahi ditugu. Ezinbestekoa da gainera, astirako plan osoa egitea eta atletismo egiteko espazioa prestatu nahi dugu. Ezarri ditugun helburu guztia betetzeko, gure onena emateko prest gaude. Zarautzek eta zarauztar guztiek herria etorkizunera eramateko gai den lidergo sendo eta dinamikoa behar dutelako. Eman botoa EAJ-PNV-ri.